Bueno, heldu de momentue beran lehenengoko programie aurrera eruteko. Hemen Iñaki Sasiaen Itxukirratiko mitiko bat, eta beran irratsailue Iñaki Gaz berbetan. Takizuien moduen, berak ekarkozku beran eskutik kokingu geure bermiotar, zelan esan ba, taia handiko bermiotarrak dizen gonbidatuek. Itxi, bitu hemen biztu da zeuse rostabe irratireko eta hau proiektu dakot, ongi etorri Iñaki. Gaurkutan, ganera, taia handiko kirolari bet, bermiotarra. Julen Urdaibai jaunak. Iñaki Gaz berbetan, Itxukirratian. Ongi etorri dan hori. Bermiotarra ez da? Bai. Nongu zara zeu, Julen? Nongu zizenak guzuzen? Bai, hauri. Aitzen, ama partetik. Aman partetik kubanunekue, eta itzen partetik takonenekue. Askotan esaten dozkuie bermiotarrak berezitzuk ari zera, berezizek ari zera, ez da? Zelako kari zeuretzako? Ganera zu Gerniken intze lan, igual askotan entzungo zuri? Asko. Sarri zeize, ez? Bai, anoten dizbetik eureala. Bai, bueno, ezberdinekara, nortasun propizu daku eta bai, arroz sentiteko personalidadi daku. Batzuk beru hau beti ez, niri izaten dozti nahiela bermiotarre pelaue. Igual tranquila guen nahielako nedo. Ahí está. Bai, personalidade duen genti gara. Eta zer da zuretzako zeure herrize bermio, zer da? Dana. Eta hainbeste urteetan kanpotik ibitze gero mundu ezetuten ibil nahi azken dongo urtitan korrikalari moduen eta suertiok inzo bidai asko itzeko eta leko asko ezetuteko eta jente asko. Bai, ez dago gurelako herririk, ez dago besterik. Bizitzeko ez dago alako lekorik. Eta bermiotarra esati, Ez dut esaten sarritzen, bai, arrotasun totala sentiten duten sentimiento bat. Entzun dozoien moduen, gure gaurko bermiotarra, berbetan ongari zen personigaz, Julen Urdaibai kaltzada da. Ondo etorri, Julen. Eskerrik asko. Bermiotarrak protagonisten garan, Itxukirratiko saio honetara. Zelan zauz? Ondo, posik hemen zugu azotigaz. Eskerrik asko, etorti gaitxik. Eta bueno, apurtzuete ingur bat, zeuri buruz lelau, bale? Mila beratzen da irurogeta amalauko zezeien edo txaien zaizo zinen, amalauien. Jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietan zara lizentziago ez da. Eta gero gorputz hezkuntzako irakaslie edo maizu zara Gernikeko San Fidel ikastolan. Bai. Esan zara be baizin egotziz, Bai, okine ban horre urte batzu. Legaldi baten, ez da? Danatara 8 urte, bai, 8 urte. Bai, 8 urte. Eta, bueno, esperientzi bat esan zen. Eta ganera kiroletako zinegotziz izan zin, ez da? Zelako esan zen hori esperientzi politikue? Bueno, nik beti okin jote, kirolagaz umetari harremana, jolasten edo kirola itzen, eta, bueno, beran momentu nuztot esan zela 2003-en orduko alkati Juan Carlos etorria eta proposamen bategaz, gure bana ben politike mundure salta edo esperientzi hori bizi izan, beti Bermeon alde lanitzeko, eta hartu neban erronka moduen, eta izan ziren 8 urte ikasi nahuena gauze asko onak eta txarrak, eta esetu nahuen, zer zan politiki, eta, 8 urte eta gero, erabaki nahuen, nintzela mundu horretako pertsona bat, eta, itxine ban, eta, badinotxute, esperientzi aberazgarri bat esan zan niretzako. Aldatuten gauzia aportzuet, zer da ultrafondisti esati? Ultrafondisti da,
jentik errez ulertuteko, distantzio oso luziek korrik gaitzen duen pertsonak. Eta distantzio oso luziek esan aldiez, teoriz, 40-50 kilometrotik aurrera, zeukusun beste. Horreri deitzuten datzo ultrafondo. Ze mater arte, inzuz? Nik luziena injotena esan die 125 kilometro. Badauz luzia hauek. Lo que pasa que, bueno, nik itzen dote zen karrera beste formato bat ekutiez. Bai, beti dakote 40 kilometrotik gorako karrerak edo. Ondo topaten basun zeuri buruz, hiru-lau gauzetxu konta. Norta julen Urdaibai, zelan definidu zeure burua? Aztepa, nik ez da neuri buruz berbaitzi eiat errezeitzen. Ez da itxe, bani pentsaten da, badanolez, no? Geure birtudi dako zen birtuderen bat eukiko dut, eta faio akats asko. Danolez, bardin, orduen ni pentsaten dut, operan burutaz berbaitzi baino beto dalo beste batzuk itxi berba zutaz. Eta eure kontako txuren ordan julen. Eta nondik datortzu zuri kirol saletasun hori gauzi? Bani pentsaten dute, kontsentzize dako teknik eta eske umetari, nik petxote jente askoles, no? Umetari kasi nintzela ja movimientuen, lelau atxine futbolan, korrizen, apurtxu bet, eta bueno, gero gauze batek erundozten bestera, eta orain askanien ezin nahi kirol barik bizi. Hau ez da tristezize edo suerti edo desgrazize, bai. Bueno, ondo dago, ez da? Mendi korrikulari moduen definitzen zara? Bueno, hori lehidu dut hortik, Bai, hori sarritzen itzen doztin pregunte bat, nik egiz esan nire entrenamiento gaizenak mendizen itzen dut, bai, ez dakote mendize helburu moduen, niretzako mendize da medizo bat gero korri zenitzeko basamortuetan edo poluen edo beste inguru batzutan, bai, mendize niretzako da bidie, gero hitzeko korri zen leko diferentita. Nahi bakarrik mendi korrikale, nahi mendire mugatuten bakarrik. Zeran ikusten dozu Bermio, kirole arlotik ikusitze? Herri egokiz edako kirola praktiketeko? Nik uste dut baiet. Beti hobetu leikeguz gauzek eta beti dago hobetzeko, bai gaur egun dauen kirol eskaintza inkreibili da. Urte batzutako zenak eta ezetu duzenak atzinen futbola mutilek eta neskak bitu nondi gatozen batzuk, ez? Eta orain ikusten zunean, ume batek, mutil batek edo neska batek dako zen aukerak, betiko kirolatatik aparte apuntetiko milelekotan, da kirola asko zabaldu da adin diferentzietako gentiri, niri asko postuten dozten gauze bata. Ez dara mugatuten ez edade batera, ez klase sozial batera, ez danontzako igiritze dau, oferta itxela dako zu, eta danok inaldugu gustaten dazkun zeo. Zinegotzize izan zinenetik, herri kirole politiketan ikusi dozun barrikuntzek edo hobekuntzak edo antzin gauz. Ikusi dozuz barrikuntzek edo antzin gauz. Itxin hauen iketona? Bai. Hobetu ingara? Bai, egiz esan gutxutinak. Nire etapa hori akabate gero dediken nintzen korrika itera eta enauen jarraipen bat kirole arloko kirole evoluzin juri buruz. Bai argi dau, por ejemplo, lehen eukintzen gendun kirole eskaintzatik, horrek gaur egun dauen lehen esan zuten kirole eskaintzara salto itxela dau. Bai, ez dut inolan jarraipen, ez dut segidu politike mundue itxin hauen iketona. Eta kirol egitiek ze garrantzi dako zuretzako, zer emoten zu? Zer emoten dozten? Dana, ez dute kontemplaten momentu honetan nire bizize kirol barik, ordu nire ez bakarrik osasun fizikorako, osasun mentalarako indispensabila. Nik ez badoten itzen kirolik, ezke nahi sentiten ondo. Eta nahi sentiten ondo, ez neure familiz egaz, ez ikasliekaz orduan bido, neure ongizate pertsonalarako kirola itxie.
Bermion erreza da, zeure entrenamentuk aurrera eruteko Bermion egokize da? Bai eta ez. Argi da gure orografizek entrenamentu mota batzuk itzeko, zailtasunek emoten dozkuz. Leunien entrenatiko eta guk Bermion ez daku aukeran dirik. Horri biltzen gara asko, eta ni baino badauz asfaltoko korrikalariz, Bermiondako zen rekurso danak erabiltzen dauzena, Rompiolaza, Sicilire, errotatara, zestakuz leuneko kilometro askorik. Beste dana mendize eta aldatzak guk nonopadakon geutakuz, eta nik hori didot. Eta ni oso gustora nago gure ingurutan. Askok esaten dozti, Bermion ez dako zuie mendi altorik ez, ez dut bihar bez. Horretarako zeo zer espezifiku bihar baduten, banuen Gorbeara, banuen Aizgorrire, baina eguneroko tasunerako pozik nago. Eta oztop proiektu baten zuz? Oztopuek ze arlotan? Itzeko momentuen, zeure... Entrenamentu? Ez, mendikinera ez. Horrek froga estremuk eta inbeste froga estremoetan parte hartu duzu, adibidez, Alpetatik, Hego Afrikako Kalahari basamortu edo desertue, Antartidako ultramaratoie, Amazonasetatik, Jordaniako ultraekiza, Islandiako Zua eta Isos maratoie, baten bat igual itzitzen dut hortik. Ja, sarra nahi, Iñaki. Ja, kurrikulune... ja, enai akordaten. Pillo bat, ez da? Bai. Bitu, 2008 zen ninagoen eure lehenengoko lasterketi holan besteremu Marruekosen, Maraton de Sables. Eta ordurikona, praktikamente nahi para. Urtero inzo zeo zer, okin jote zeten aldi batzuk, pandemize edo alako esusteko batzuk bai. Bai, urte batzuetan urtez dale eta dale. Tope, ez da? Bai. Zemat egitxe gora bera, zemat ultramaratoi? Holan, tanto kuento baten esateko, 2008 zen urtero inbadoten bat, 18, 15, 14 hortiko kingona, Kaini, Bai. Eta nondik emoten zu pausue honetan parte hartuteko? Zelan datortzu hori, ez da? Nire trajektoiz Iñaki nahiko kuriosu da, eta ez da bat tipikue. Nik 23 urte arte saskibaloira jolasten hauen. Horretxik. Eta gero, etapa hori akabazan, ikasketa burutu nebazan, akabane bazan. Eta gero, hasi nintzen tontu mendiko bizikletigaz, gero ingurutik ametik, Burgoatik, eta zeo zer biztu dazten barruen, zeo zer hori erdi lo eukine bana, naturigaz, lotut eta hasi nintzen da, egun baten esan hauen, ez da izela neure esku artera aldu jatan, jozelan karrera bat itzen da, aste bateko desierto baten, autosuficientzi zen, operak erunde dana, aste baterako ganien, da, azerkeratan ezaten, honek zoratu, ez da posible, alako gauseriko tiebez. Honek zoru etiez, da bultak emoten hasi nintzen jota. Eta nik kapasa izango nintzen kebak. Balonzestoko jokalariz esan dana zelan, pasamortu baten, keba. Hasi gazten, eta enai kapaz. Alan piztu dazten eta alan joan nintzen. Eta jazta. Engantzeta gelditzu nintzen, esperientzitxela izan zen, eta hortikona, enai para. Eta zein izan da gogorrena, zuretzako, danatarik? Hori erantzutie gatzada, ekosistema zintze konpara Kalahari edo bakotxa gauza batako. Saharako ingurue, Brotama 5 grado, edo Namibiako basamortu, edo Iparpolue. Justo 30 azpitzik. Orden, lasterketa diferenti diez. Nik ondo darutez bizek, estremo bizek ondo darutez. Naiz eta korrika inzoten ingururik gogorrena Amazonas esan da. Amazonas. Bai, Amazonas esan da. Ez da punteko berorik,
berrogei grado, ez da basamortu bet, bai ezetasune, neko laro eta mar, eta gero, oianien korrika itxiek, imagineko zara, flora y fauna, dana da gorputzetzako eraso bat, inurrizek, eulizek, animalizek, ostuek, pintxuek, ugerrin bihar, esan zen, benetako abenture bat. Danataikoa. Hori izan, nik uste dut gorputzentzako handik etor nintzen, apurtute. Eta hori egunetan, ez da? Hori, ez da goiz bateko karrera bat. Ez, nik itzen dute zen karreratan, igualdi ez, 250 kilometro, 6 egunetan, orduan egunero, dakot kilometro kopuruek, turra esatil ez Tour de Francia, gaur 40, bizar 50, urrengun 30, urrenguen, hola nuen, gauzi da 6 egun pasata gero danatara 250 kilometro bueltan esaten. Eta zeran amaitzuten zu? Errata. Errementata, jambe zuitzen ondo, deskantza begitzi kilometro asko, baldintzepe gogorrati ez bero, hotz, ordene akabaten zu palo bat ele. Karo, eta gero zeuk eruten zu, esan zuen moduen, ez da, zeure ganien egun horretarako, dateko guztizek, histori guztizek, zelan administratzen zara? Nik urteten duten nien lehengoko egunen, karrerako lehengoko egunen, 6 egun horretarako, ni lehengoko egunetik 6. egunera, bizitzeko bidoten dana neugaz daruet, azikeratik. Eta dana ure izan ezik. Ure da gauze bakarra emoten dozkuna organizazioek. Orduan gaur dakotez, 40 kilometro, lehengoko egunean. Baina nik, ni azte nahi 6 egunetarako danagaz jateko, erropak, ezakue, esterili. Imakineten zaran dana inak, higiene, botikin, zukusune. Orduan ni azte nahi horregaz. Eta, egunetan nik motxilen dakot bidoten dana, uniko ure emoten doztila. Klaro, 6 egunetarako ezin zu eruen ure. Orduan da gestinoe, nire karreratik gestionatik, kudeatxie, esfortzu fizikue, mentala, materiala, jatekue. Nik aldo jan gaur bizarko jatekue, bizar ez dotokingo. Da bizarko, orduan danero... Da ordena webe bai, ez da, esan bizara, metodikue. Exacto. Pisolarrei badaruzun, jateko larrei badaruzun, bueno, gozerik ezu pasako. Claro, motxilik piseko txuz 15 kilo, da 15 kilogaz ez ugingo korri askorik. En cambio, nik urtika zertu nahi, gauzek neurtuten milimetrora kalorizek eta dana, da, claro, motxilie, harine, claro, gero gozebe bai. Orduan, zeu plantietezu karrerie. Zeran eruten da gozi, Gozie, laugarren egunerik aurrera txarto goze pasaten zu. Eta, klaro, beste batzuk ikusten zuz motxili bete eta gauzeka, jateko, niraldin korri gitxi hau. Gero, kanpamentun gauzen intzaten, aretako txu igual gaztai, jamoiek, eta zuz, eure liofilizau demoninugaz ezintraga. Klaro, eurek ez da bitzen korrikarik, nik bai, orduan, zeukera baki bizu ze korrikalari mota gure dozun esan. Karo. Horretarako, sozetarako zu, ez da? Exacto. Nire planteamentu da hori, beste batzuk esango da bie, nik ez duku irolan sufridu. Ni tranquila unuen, jatekugaz, kapritxotxukaz. Eta sentsazioek, proi zauzen initzen, zeure burotik, ez da hitz. Gora bera asko dauz, ez pentsa egun danatizela bardinek, eta egun bakotxako minutu danatizela, edo ordu danatizela bardinek. Nik azkenin egun bakotxan baitzen zu korrizen, depende de kilometraji, baitzen zu, 4, 5, 6 ordu, da gora berako gitzuzuz mentalmente, fuerte zue, batzuetan ondo sentiten zara, beste batzuetan bajoi edako zu, jakin bizu gestionaten gizek. Gora berak, ez da. Ondo zuzenien ez emozionalarrei be, eta txarto zuzenin be, tranquil, pasako da, jan, eran, gestiona bizuz, manda bizek. Bai, gorakadak eta bajoiek, ez da? Exacto. Bai. Bueno, entrenateko inguru esan zu, bermiotik entrenaten zule, eta non gehiago entrenaten zu? Nien nahi asko mobiteko pertsoni. Normalien bermion ondo arreglaten nahi, batzutan garniken itzen dutez entrenamentu batzuk,
lehen esan txutele, zeo zer espezifiku gure bauten mendize, entrenamiento konkretoren batzu, apur kotxe hartzen duteten un gorbeara, edo aizgorrire, edo, Bai, ez topiarre gauze handirik. Alpinisti izango banintz, eta 8.000 izango bana zen, klaru dau Bermion, ez dakotela lekek. Bai, basamortu baten korri zenitzeko, por ejemplo, eta aretzan entrena bihar badoten, ingurun ondartzatakuz, San Antonio, Txatxarramendi, hor konpontzenaz. Eta gauze bat niko mediatiku zana infrizako historiz ez da? Zeran etorri datzun hori ban entrenati, Bitu, Antartida, gaur egun, hautsetara astion bebai, astion nonok esan doz, Antartidako karrerie jentik akordaten da infrizako kongeladoragaz. Automatikamente, Antartida da infriza kongeladora. Niokin jotenin buruen jueneri ingotzat elkarrizketi, infrizako gauzie pregunte bitzat. Hori zintzaztaztu, Hori zintzaztu, Bitu inaki. Hori izan zen nire 2012an, neure lehengoko karrerie 8 estremuen. Eta, klaro, non entrena 8 estremuen. Orduan esaten hauen, edo banune Alpitara, edo Kanadara, edo Siberiara entrenaten, edo beste zeo zer topa bidot. Eta esan hauen, enpresaren batega zingot, ietxitzen mazten kongeladoran. Eta ju nintzen infrizara, da pregunten otxe imagineko zara, arpize, zer? Zetako? Bai, zintxe bat sartuko tamen zeuen permisu gaz, eta aitzitzen mazta zuen, atune eta kongelata dako zuen aurra albotxuen, zenbatera dako zuen, zan ustien uste, 20 grado 0 azpitzik. Da, zan otxen, ez batzuen importaten sartuko zintxe bat, eta, bale, da ni nauzen bosei entrenamiento, zen, helburu zan, ez bakarrik jakitzi zer zan hori hotza, zenoke materiala eta ikusi. Gero Antartidara zuzenien sorpresarik ez eruteko. Orduan zan un poco test de material. Txaketa honegaz hoz dakot, edo honekaz guantikaz hoz dakot, beste batzu pidotez, edo gero ara zuzenien ezin jegon alako sorpresarik. Karrenan zizu zan, zelako txadako prestatut ezun izan. Agur, hori erun bizu aurretik alzun neurri zen kontrolat. Eta horrek entrenamentuko oso balegarrizek esan ziren horretarako. Hau honez zapatiek ez duzte ondo. Edo alrebez, erropa larre imindu nora nuni honegaz da nagaz. Horre gauz. Antartidara zuteko adibidez, horri infrizan, 20 gradu 0 azpitzi, zelako temperaturik itxi, ez da? Nizu nintzen bertako uden, eta nokin genuen 30 0 azpitzi. Vale. 8. Bai, por lo menos gorputzek ezetu itzen dauzen txasin hori. Eta goniak gordaten nahi Finlandian, Rovaniemien, hor, dana erropigaz ginen 0 azpitziko, eta ez da izen bat, hotelan goizien, bitu zer da gau hemen, norago ez. Exacto. Horre gaitzi. Nire karreratako gero aktibidade nik horri zen nintzen dut. Orduan ezin dut erune erropa larrei bez. Orduan gestiona bidote ondo erropak. Ze gitxi badaruten, hotxa pasakot. Larrei badaruten plumiferuk eta... Hazikeratan ondo, berue izerdize, kongela. Kentxin mazu. Orduan, erropak ez da horba, ez da izer. Orduan ondo kontrolatarun bidote. Eta Saharara zunzarain adibidez entrenateko? Non topazu? Beitu, udie guretzako, hemen Euskal Herrizen da, Bermion, eta gure normalin basamortuko lasterketak esaten diz beti iraia urrizen, Andramaize pasata beti urrizen. Orduan, bagatoz gu udetik, gure organismue preparata da, udetik zatoz eta ondartzatik eta, bale, ez justo, ez dakuiz 55 grado angulez. Bai, zentzazinoa, familiarra da, nunen ini urrizen basamorture. Ez da bardin otsailin izango basan, karrerie gu neguen gauz, eta zuzu udera, gorputzentzako hori saltu golpi handize da. Gure udek aspaldi zon beruti ez. Orduan, ez da askostaten hain beste, eta ondo daruet berue. Eta beste froga batzutarako? Beti intenta dote, zertopakoten, por ejemplo, lehen esan dune, Amazonaseko temia. Claro, nik Amazonasen jakit esan hauen,
ugerrin biko nahuela motxiligaz, arrastraka, korri zen, prueba kompletu izango zala, errekak, kruze, buger. Da nire preokupazio izatezan den motxiligaz hundidu ingo nahi. Claro. Eta kantzata, ia, apuretu nintzen, orduan zer inoan. Polideportibuen zuzendari zegaz itxaro gazdain berbat, azanotan bitu, hau, karreiringo dut, tastazu itxik pizinera sartxien jantzitze probateko. Ia, zelan reakzionaten dagoen motxilik eta erropak eta, itxin doztien, azte batzutan, sarratute dagoen, jenti urteten du nik gabaz, imagininak, neus hartun jantzitze, ostu-ostuke, sartun pizinera, gaur ez da itzal izango bazan, igual higiene asuntu gaitxik eta sartun pizinera ugerregin da konproba, konproba nauen, ez nahiela hundite. Motxiliek, estanku salez, globo bat elez, azali notin zela. Da, intentan hauen pizinen bermion ugeritzen, probati, lehen esan txutena. Gero bertaran unenien, jakitzeko zelan reakzionaten dut. Claro, ikusteko zeuke zeritzen zuen, ez da? Ez da izema keja hartuko zauen zuzendari zen gentin partetin ikusti gazan, baina, bueno. Eta holan bitxoren bat paradatzu bidien, ero topazu bidien, esan zune, gauzer da, enun hortik. Ikusi asko, bai, Namibian ikusi nagoen elefanti korrezen gauzela, edo jirafak bebai Kalajarien, eta Amazonasen, igual da, nik neuken nauen ikusi, nik neuk, bai, nire atzetik etorzin batzuk ikusi zauen jaguarren bat. Bai, Amazonasen gehizen impactan nagoena nire izan zen txikitzuek, insektuek. Nurrize, moskitzuk eta txamarran bestekuek, eta... Claro, programa baterako dako eta Amazonas horretak pelibru dako, joan dize. Eta kondizioek pertsoninak, zetako prestatutezun bizara? Persona, zeu, barrotik, ez da? Bai. Ez bakarrik fizikoki, ez da? Bai, hombre, buruek asko parte handizedako. Fizikoki espazeu zen ondo, ezuak abako. Burotik espazun zen gestionaten lehen esan zutezen ahultaz momentu gogor horrek eta berazatoz. Ze ganera ingurue da oso gogorra. Kantzata zauz eta batzutan nio zuzen letzez nahu itzen nien hemen. 50 gradora edo 30 grado zero, kongelatan hau, ez dut ez asmaten. Puñeta zitzen nahi hemen, pentsata bermion etxinoen gondan. Badako zuz horrek momentuek, da gestionaten zakin dizuz. Da, zelan preparaten zara horretarako? Nik beti, alde batetitako zuz entrenamentuek. Entrenamentuek baliagarri zetiez, entrenamentu batzuk zeuri eruteko limitera zakitzeko. Berton, bermion, bai, igual ordu askoko entrenamentu, pisugaz eta txarto, eta euriz eta zan, hau egoeriek txarra da, venga, segidu ingot, entrenamentu balizoten da horretarako. Bai, eta gazkanin lagundu iten zu, lako egoera bazke gestionateko. Ezetuten, zentzazin horiz, bajoi hori zer dan, espazun bizi inoiz, akostumbrete mazan horrek zentzazin bizitzen, desegokizek, gero emoten datzu zenien, tak rekonozidu itzen zuz, eta badakizu, nik hau superata dakot, nik hau bakitz zelan jokatu bidoten. Eta nik, azkaninko kurtitan ikasi dut, horretan bajoi handize badakoten beti dinot, Julen, gaurko eguna akabain bidu. Oinez badan, oinez, astu ingo gara korri zen itzire, oinez. Eta gero ikusku, ia gaur zelan akabaten duten, galtzin dutela denpori edo ez da, gero kanpamentun jango, deskantzakot eta ia zelan hau. Eta gero gauzi da, gero beti moten txatela buelti. Deskantzaten zunin, da jaten zunin, da beste modo bat ere ikusten dira. Disiplina hau izara ez da? Esan inbier. Gero, familize zer dinatzu? Adibidez, Laurak, zeure bikotie, kolako froga batera zuzenien, ero hasi zara nien honegaz. Eta amak? Bai. Laurak, ja, azkaningo kurteten ja ez dinozte zebe. Uniko esaten dozte, beste bat? Zer falta da zuen, ora ozta be, zentza jo, bilda, erdi pasando, como zeingo pa, ja.
Eta amak, bueno, ama beti preocupetu. Ama, esaten txaten nire, bai horre, beti artekadu, bai horre, norazuz, ontzepe, eta gero ikusten da benin, igual, entrevistetan esaten dutela leko gogorrera, eta, bete ditxuten da, zer leko gogorra? Nik intentaten txata purtsuen burdineken dutie. Bai. Bai, enbalde. Laitxe bizirik onbazan? Bueno, haitxe gaz, beti pentsatu dut, karrera danatan, beti, ez da haitxe egunero, bai, haitxe beti dakot presente, eta badakitza haitxek balorako zauela, hau, ze badakitz baitxe berari mundua gustaten jatxola. Eta nik uste dut apurtxu bete naturarekiko sentimientori beragandik ere da dutela. Haitxen errekordu dakot beti dani dokumentalak ikusten animalizenak, poluek, ilusionata beti. Eta nik pentsaten dut, umetan hori hasi sartun daztela, eta gero loratu zala balonzestu itxitxe gero. Nik alan gudote ulertu. Orduan hori, familizenen babesa beharrezko edo bai. Indispensable. Beharrezkoa. Zelako esan bide alimentazioa eta oitxurek pertsoninak bai? Bai, da gauze asko jabon bizu zinaki, ez da bakarrik entrenati. Eta ez bakarrik nik itzen dute zen karreratarako. Eta askotan ikusten zut, igual Instagramen da preparaten zule, ez da izerrateko, eta... Gudote gentiri erakutsi erain, ez dala bakarrik entrenamientuen zeritzen zu. Zea nire kasun korrizen edo zu inaki beste kirolen bat itzen zuen, alimentazio batera zun bide. Gure badozu hobekuntze bat ikusi edo zeure helburuek lortu. Ez da baliz, entrenatik gogor gero beste mandie edo zer jaten maz. Claro, ez pasan zagoten. Eta hori de gogorrena. Ze dano pentsaten du, entrenamentu gogor baten ondoren ja permitite dakule beste. Eta hori jaboti da gatza. Eta nik saiatuten nahi neure Instagramen edo Facebooken edo lan gentiri animetie gauzet diferenti, zer jaten dutenik. Alan agertzen da, agertzen dizen gauzek da, edo aurra faizen jangot, edo jandot, edo hori, jakitxe alimentazio osasuntxu baten importantzize vitala dala. Hauri konsejo emongo lekidazu duen. Bai. Orain arte parte hartu duzun frogeri buruz, ez da? Arroz hausen zozer? Zeugaz, frogigaz, emaitxegaz? Nire bizotzan grabata gelditzuko dan, dakot grabata karrera bat eta dakot grabata frustrazio bat. Igual pentsako zu beti urten doztela danak ondo, eta ez da hola. Eta gauzea berazgarri bet eta arro eta emoziona eta ondino sentitenena da Antartidako. Por ejemplo, zein nauen galernan, mila beratzen da, mamiko galernan nintzen bermiotar, lantxobeko, eunda berrota 2 pertsona, eunda berrota 3 pertsona. Karreri Antartidako izan zen omenaldi bet eurentzako, eta lan inauen bertan 153 kilometro, hildako bakotxari dediketen kilometro. Orduan, hori nik bizotzan dakot, zezan neure herrize, neure herritarrak, neure arbazuek, geure arbazuek, eurentzako omenaldi bet, 100 urte inzirenien. Hori izan da niretzako gauze berezi bet. Eta frustrazio esan txut, ze hautsetala pasan urtin guzan eban, Nepalen proiektu bat guzan eban aurrera eruen. Esan karrera bat. Nahi neban korrika bajatu Everesteko kanpo basetik kapitalara Katmandure. Esan karrera bat. 10 kilometro. Nahi neban neurek betiko karreran formatu erabili eitzeko. Dorsalbarik, bai betikules, 6-7 egunetan kapazaban nintzen, motxiligaz, zerpa batzuk lagunduko stien bajaten, eta dediken otxan urtebiko esfortzu fisiko, mental, ekonomiko, osea, nahi neban gauze pertsonal bat bihurtu. Medizo barik, normalin karrera taratan unen nintzen dut medizukaz berba, nahi neban inaki eta esan gentiri zerin joten jegero. Eta zeo zer, bai, lehenengoko
preparan nagoen eta atxeratu behar izan nagoen, eta bigarren urtin ja junintzen inburu belarri eta bertara inundazioa, tokalaz dezen, heldu Katmandure, da ezin hartun buelorik Everesteko kanpo baserantz, Luklarantz. Eta nire proiektu dana urtebiko lana mentala eta bertan berak. Eta kostadazten pentsadoten baino gehiago buelti moti horreri. Ze gelitzu nintzen zizko inze eta desmotibeta eta groazin nintzen entrenaten oztab eta motivazio barik. Da, kostadaz superati hori asko. Orduan hori esango lekidu, amaitu bako zozer, ez da? Bai. Orduan gutxu taipatu, ze ez pentsateko dana dala beti. Claro. Karrerak, puestu honak, eta ez, danotako zela bizizele, ez da? Eta ez tozten urten ondo, eta, bueno, seguimos. Damutu zaran zozegaz? Ez. Ez dakote. Eta burotik enduizinik dakozun ezer? Bai. Bai. Ondino bai sentit. Sarritz, gaur egun bebai dinot, eta Nepalekue ostaber intentate madoten. Da batzutan dino, zeitzik ez berrota maik urte dakot, inin bidot. Gero, ez toz importaten frustrazio modun gelditzuti bez. Ulertut ez da, ez da pura obsesiona bez. Claro. Bueno, pues, kirolak irakutsi dozte, bizizak irakutsi dozte hori, pues bo bai a tomar, hartu ningot eta ikaskuntza bat elez hartuko. Eta aurritziko, Nepal esan da, pues, rana, esatil. Eta gero bai badakotez, beste leko batzuk udotezenak egunen baten, Alaska, por ejemplo. Gerengo berba, horraz. Eta olako proba bat amaitzen dozunien, zelako sentsazio dakozu? Balela, satisfakzioe, lana ondo preparazulakon eta, emaitza politxokin zulakon, alibio bebai, dinazu, listo, ya está, se acabó, gozena, osatu dute zonek erideko nekankak, normalien, lana betezun sentsazio positibo hori. Eta mondegako lorulez ero gehien sufridu dozune ero gogorrena, zein esan da? Momento sensibleek eukin jotez Amazonasen, eukin eban, 3. etapan, organizazio hori astun jatson gure motie eta pasagendun penaz. Eta gero beste momentu komplikau bete esan zen Kalaharin, 60 grado. 60 grado. Esan zen, terrible hori egune. Lehenengo COVID da, ikusi nauena neure burue, ostras, julen eskuz ondo. De hecho, hori egune kanzela izan. Orduan horre zango lekidu limitin on zarela? Bai, horre, imagini, 60 grado, basamortue, arie eta motxilie. Da, ni intentaten nagoen korrika itxita, ezin. Zer raro, hasi egun eta jarragaz nahi, zer pasaten da. Da, etor dazkun korrizen organizaziokuek, medikuk esan dagoela urgentemente, que se akabateko mesedez, gentien bizile arriskuen dau, eta de hecho, evakuen joskuien, eta gente ikusten genuen botata eskinen, arbolanaz, bizen, erdi desmaiz eta hori zen momentu komplikauen. Benetan. Eta kause solidarizutan be parte hartu duzu, ez da? Beti intentadot Iñaki eskatu doztien bakotxien gentiri laguntxie. Inoiz, ez dut uste, inori ezetxik esan dutena, eskatu doztinen emoti erroparen batzuk edo sosketatuti eurese, ozer, edo Antartidan erabilidote zen gauzek, edo umientzako gaizotasun bat, edo hori argidakot, hori beti eukin dut, zehozetan albadoten lagundu aldoten moduen itxaldizek emoten edo motibeten batzuk.
beti nau hor Prest. eta de hecho, Antartidako ezer estaz gelditzuten ja. Danadakot, emonda jakiek, frakak, baina, posik. Claro, zera bazkanien sozetarako diez, eta balizu dako ie. Eso es. Froga honetan parte hartuteko azkanien dirupi diez, ezta? Nondik datoz diruek? Patrozinadoriek, babesliek topaten dozu, zelan du gauzie? Kostaitzen da zulen? Bitu, lehenengo urtietan asko alegin du nintzen, patrozinadorak topaten. Lehenengo urte bizetan eukiten eman zeo zer. Gero krisis etorzan eta 2008ko krisis, eta, bueno, eta ja azkaningo urtietan ez dakot bat berabez. Patrozinadore ekonomikorik. Enpresa bat lagunduten doztena, inskripzinu pagaten, 3.000 euro. Orduan, heldu zan momento bat, kantzein nintzen. Artez esateko niak. Kantzein nintzen, atiek joten eta esetzak. Edo, entzuten. Orduan, zorionez, nire emaztiek emaztir ondo eredutiten jako, eta kapasa nahi, neure soldatigaz aurreiteko olako karrera bateri, eta alan funtzionatzen du. Bai, ez dakot sponsor ekonomiko bat probak edo pagaten doztienak. Orduan, zeure ametsak, zeure partikaratik, ez da? Bai. Gure herriko ohiturero tradizio bat? Zein egaz geratuten zara? Guriek? Bai. Andramaizek? Bai, tradizio bat? Tradizio, ez da itxe, madaren egune, arrantzalegune, San Juanak, ez da izer. Arrantzalegune. Zitxik. Naiz eta aspaldizun ez dut ospatuten, ze beti nau zehozetan edo laurak disfruteten daun ipaino gehiago lagunekaz, eta niri ez dozte importaten, bai da, gure egun, ez da, top. Eta parranda baten adibidez, olako egun baten jabonitzen zara, ero... Ez dut parranda bat inaki, bueno, ez da noiz. Ez da itz. Urtea asko eta asko. Ez dut botaten falta. Bueno, ez dakusetan edaten lagunek azoteko, ez hori de... Exacto, lagunek az bai, banau, bai, arek gaztetako parrandak eta... Pasa diez. Lana, familize, internateko denporie, nondik ataten da denpori horretarako, danatarako? Denporarako bizu etxetik bebai komprensi, osea, etxien ulertuti zeritzen zuen. Horen jasemiek hasi jauetakotez, eta, autonomo hauetiez, eta ez nahi hon biharra inbeste gainen, bere txikitzu hauek eta esan dizenien beti behar izan dut, moman laguntzak, edo laurak bebai, june interneteko, neu gelditzuko nahi, danon sakrifizio bat, eta eure gaitxik ez pasan esango, askoz gatzago gingo nagoen, askoz gatzago. Orduen, etxetik bai, familitxik bai okit not, komprensibidade hori. Eta gaur egun be, nirelako kirolari popular asko dabiltzezen modun, beti gauz enkajaten gure entrenamentuk egunin barruen lanagaz, atzaldinia albadoten amen sartu na faize, gero afaizein bi, enkaje de rompecabezasa daku. Orduek badakuz, nik esaten doztenik gente, ez dakote denporarik. Nik uste denporie badakule. Loko basak ez daku geukudunien. Batzutan... Edo eskarantolatuten. Edo eskarantolatuten. Bai, denpori badaku. Loko basak, inok ez da gure entrena eguerdiko 3:00. Bai, espadako zun besterik 3:00 inbikozu. Bai. Edo goizeko 5:00. Danoku du loin. Bai, espadako zun besterik inaki baurren bikozu. Inen bide, aldan momentu ez da. Eso. Holan, zeure sare sozialatan, entrenaten zauzenien, ez da, adibidez, matxitxakotik, burgotik, ez da inondik, pasada bat diez, irudizek, zaten zu, hor diez, urre dakuzen tokizek, eta pasada bat. Merito danadako laurak. Ez bai, guztiz. Laura, eta argazkizek eta jentik esan dugu, zelako argazki politzen. Ni nahi... Karo, nono katabitzu. Laura kataten do, hamen nimin, ala nimin itxaron, hau inbingu, bitu San Juan, bitan, bera da artistien, ni nahi muñeku bertan dagoena... Laurari, solizonak eta holan segiteko ez da. Eta toki bete entrenateko geure inguruko, holan gustaten datzune asko, zure goku, Tribis. Tribis. Tribisen.
tribizen dauen ganera hautxe, udazken. Buelta bat emote mazaran bertatik ibiltzen, buelta bat. Handakun aberastasune zuaitzen aldetik, koloriek. Batzutan ikusten du errebistetan horrek irudizek eta pentsatezu dala Suiza, Austria, Alpiek, edo, eta amendako. Bai. Amendako. Eta nik inbiteten txatan gentiri asteburutan egualdi ontsu badauen bueltatxu bete moteko hortik, ibiltzen basotik sartun, eta gozatu ez da. Bai. Pertsona ibet edo pertsona erreferente bat zuretzako? Badakuzun, Zuberti okin jo, referentie, por ejemplo, nire atxitze izan da beti nire referente bat, nire zaletasune alde batetik bertati dator, nire atxitze izan da, soi biltarize bai. Eta beti ukidote presente. Eta gero bizi zen zehar inaki suerte itxela ukidot jente ona topatigaz eta euren gandik ikasi izan dotenagaz, asko. Eta bat esati ez da izin esango notxun kirol munduen. Asko da. Ez kirol munduen edo zeure atxitxe behar da esan, Ba, neure atxitxe esango lehiku dut. Referente bat. Claro. Berak beran modora ibiltzen. Eta nik nire modora korri zen, oso afinek ez. Eta ze gauze politxago ez da, geuretxeko non horrezati, Amets bat? Amets bat esango zen, zarra itxeko suerti badakoten, zartxarora llegatie. Kapaz esatie ondino korri den itxeko. Beste astiro bada ben, edo korri zen barik, Bai egin. Kapaz esatie askaningoko momentu arte mobiteko gaitasune eukitea. Kiroletik aparte, denpora librien, holan zaletasun bet, zozer gustatun jatzune itxie, Dan eruten doz berak. Nire egunerokotasunien eta nire lana kiroleko irakasle izati da. Gero nire afizinu ekorri zen itxi da. Ez dakot margen askorik gauza askorik itxi. Asko gustaten da familitxik dakun baserri zen egoti. Tximinize, nahiko pertsona tranquille nahi. De gustos sencillos, esaten da. Hor gozotanoti ez da? Gozotanoti, tximinizen, entrenata gero kafe bat hartzen edo berbet. Ni horregaz zoriontzu nahi. Orain, tribizeko leku aparte itxitze, entrenateko esan du hori leku, Bermioko toki bet, postal bat, guzaten datzune. Dator, Bermio, erbide dinosunien, ze toki datortzu? Portue. Automatiko. Portoko zeman da? Ze porto? Porto Sarra. Porto Sarra. Eta horre ikusten du nien, olatun gauzenien, eta ikusten du nien etxe guztizek, fatxada guztize, museu, Hori dana. Bat esatekotan, asko dauz, guretzeko gero dino talie bezelan aztu do, talie. Claro. Eta ez da izer. Eta abesti, zelan ez txatezan inakiri, da gero etxeran unenin esango dozti, bai. Zelan ez usan almike, bai, eskinaz, eske bazterrazko dakuz. Zezango, Berba bat, bermiotarrez? Bituzte, esaztasun ezakera bat eta berba bat, ez da? Bai. Ezakerie, klaru okin jot. Berbi preguntet ez da zule, berbiri bueltak emoten honen, zen berba. Da gaur, biharrin beste bermiotar bat egaz, berbetan da dinoz. Aratuztiek. Eta, dinoz, aratuztiek da berba bat guk bermion esaten du. Mundekan bai, Gerniken ez. Ni Gerniken... Da mugizen bez. Da dinozu Da sopelan adibidez bai. Aratuztiek, zer? Eurek inauterizek. Esaten da. Aratuztiek, zer da aratuztiek? Zerako zer da aratuztiek? Berba bat, gaur taketordaz. Eta esakerie? Esakerie, neure atxitxeri zema biharren txuntzaten bidikitzen.
Bidikitzen. Bai. Bidikitzen. Da hori nok esan dozten niri baten bidikitzen, ia obratan bagauzen eurako rollo bat, esan dozti. Bidiek eitzen. Eta, claro, gero pentsaten zu, bitu errozoie da. Da, atxitze zer, inzote, bidik inzote. Edo, berak preute esan duzten, Julen, inzuz bidikela. Bai, atxitze, inzote, bidikitzen. Atxerantze botaten basune denporie, okin balekizune aukerie baso zer aldatuteko, bardine izango zinateke edo zer. Edo zer Nahuena, hori pregunti ez da bape, enauen aldatuko ez ebezinak, nik uste dut, bizizek eruten dozkule ona, hautxek, zeuritan euri gauze momentu honetara, bizi izan dugu zen gauze ona askogaz da txarrakaz. Bai. Todo, dana da parte, gu garana. Claro que kenduko nauzela gauzek. Claro, bai hori... Frustrazio mineko kinduzenak, eriotzak, familizen. Hau betuko nauen ingo nauen. Bai askanien, dana esan da biziko ikaskuntza bat. Ez da izan esan. Bai. Argi dago. Zer kendu, zuzendu, jaten guzteko esan haitxe hiltzie, hain gazte. Logikamente. Bai horrek erondoz beste gauze batzutara. Asko markatzu horrek, haitzena? Bai, ez da. Nik hogeta gaztetxu izan nintzen, ere itxe berrota sortxi gazil zan. Eta nik okinagoen hogeta 6 urte. Eta... Claro. Devastador, bai. Esaten dena. Orduan, klaro, horrek gauze, klaro, kaldatuko nemen, eta guztako da, ezten hautzek haitzoti bizirik. Bai, bueno, horrek erakutsi dozten, beste gauze bat da. Gogortu itzen zaitxuz, beste gauze batzu zure izakerik kanbizitzen da, bueno. Eta ez gauzela betiko, ez da? Ez gauzela betiko. Bai. Abenturetatik zatozenien, bueno, deitzu gotxagu zeura abenturetatik zatozenien edo beste leko batetik, Bermiora, Bermio zoten zunien, zer datortzu burura? Etxera. Etxera, nila soiubetik, kanone aztenenin bajaten, bitu, kanonetik nunenin karreratara, soiube izeten dut. Kanoneraz nuen eta behituten dut beti atxerantz. Da nuen, munduko estaitz hortik. Da bueltan atorrenin, kanon bajaten aztenenin, behituten dut etxera. Niretzako dana da... Bardin itzen dut. Ez da? Bai. Dana da etxe bat, niretzako etxera nuen. Eta jazta, etxin nau. Zuri bepazaten datzu. Bai. Eta hauri, soiuti baja, da zelan dago itxosu izaron, bitu gaur. Da ganera egun bakotzan kolore bat, ez da, desberdine da. Berdin jaz, beti ondo. Beti politxo. Bai, beti politxo, bai edinotzut beti dela desberdine ikuspuntue eta ikusten dozun moduen, ez da. Julen, badako zu begizek beste frogaren baten? Hautxek, otsaili nuen Costa Ricara. Costa Rica? Costa Ricako oianera. Amazonaseko oia, ezetute dako, oiana zer dana, bai, esan hauen bere gara ezen, noiz bueltatutekotan, oianera bueltatuko nintzela, naiz eta esan lekori gogorrena eta agresibuna hori, bai, hain da leko espektakularra. Esan du, aurten, azikera baten eukineban plan A, ezala jukonera zuti Alaskara. Bai, karreri oso luzi esan, eta neban euki egun nahiko ikastolan hartzeko aurreitek. Orduan pentsan hauen plan B. Da plan B, Costa Ricako karrera hau ikusi nagoan, oiana da, beste oian klase bat, ez Amazonasekoa modukue. Bai, esan nagoen, bertara, eta hori preparaten. Hori preparaten zauz, otsailerako. Amaitzuteko zeure guztoko kantatxu bategaz ingu. Ze kanta aukeratzen duzu? Guretzako, urte batzutako nantzako kanta simbolo bat dana, ito izen egale egiten. Itoiz, musiken, notezan dizen. Eta gure gaztetasuneko argazki bat edo kanta baten erakusgarri da.
Eta zetako egal egiten, Ba, zetako kantau. bitu nintzen begire batzuk eta esan nuen itoiz, eta elurretan bebai guztetan jotan, bai, Laura izan otzen, Laura, honen bize, esan duz dut julen, zenan, hau esan bide, hau baino handizaurik edo politxaurik edo, eta esan nuen, venga, bai, bera. Gente asko ez dago esetuko, igual, honen gaztiek eta ez dago esetuko, bai, Bai, bueno, Guretzako itoitzen ez da. klasiko bat, ez da? Klasiko da. Zango leki dudala. Benetan pasabat esan da zuren, zegoa zaila hemen bertonoti berbetan, zeuri buruz, gauze pilo bat kontadu eta ongo leki gara, ba beste ez da izen bat ordu ez da, berton berbetan. Benetan, bermiotar interesanti okintzune gaurkoen, eskerrik asko etorti gaitzik zuren. Zeueri, inbiteti garen. Eta zeure kantigaz, amaitzuko gaurko irrazaiue, ikusko gara elkar hortik, Seguru. Bermioko kalietatik, ero nondidan, eta haulan segido zulen urrengora arte. Mila esker, urrengora arte. Venga ba, haulan amaitzen dugu, itoiz eta egal egiten, urrengora arte. Beti egoten nintzen, haren bizitan zai, haren bizitan zai. Euriari begira eta jendeak zion mutilorrek amets bat bakarrik dauka, baina egun batin ez natzerakuan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan, ta gero beste bat